Y por laguno onge etorri Lasto Txapelen kanalera, onge etorri Total Warhammer irure eta gaurkoan esatera nator Total War Warhammer iruan hasi basarete Total War joko hauetan kanpaina jokatzeko moduan zein fakzio izango litzateken onena Total War Warhammer batean hipotzak izango litzateke, Total War Warhammer bian Alto Elfoak eta Total War Warhammer irua zen jakiteko, oso horrez lehen da bizi kanpainetara goaz. Hemen dago prologoa, interesgarria dela jokatzea, baina prologoa denez kanpaina bat, jokatzea kanpaina herria. Jarraian bideo bat agertuko zaizue, ez da beharrezkoa ikustea. This world has been sundered by a tide of arcane energy. The winds of magic churned into a maelstrom. Eta hemen gania jartzen du Gran Katairekin hasteko, hasi berrientzako kanpaina ona delako gaitu Dragon Lord of the eta Iron Wind. bi pertsona hauen artean aukeratzen dizu A dragon in human form. eta listo, eraz laguna zaizuela bideo oso laburra azaltzeko erreza eta denbon gehiago